Orain ari zarete aiurrirekin batez ere biran, eta esan dut nik planteatzen dituela galdera batzuk, nik ere botako izkizut. Ze seguraski pentsatzen dut, hauen inguruan hausnartuko zenutela taldean, edo bueno, ez dakit. Nik botako izu lehenengoa, jartzen duna sinopsian uste dut. Zer da zuretzat mugimendua? Galderak ez dira errexak. Ez, ez, oso zaiak irutu zaizki, baina esan dut, bueno, bentxe, piztinara. A ber, niretzako mugimendua azkenean da norberak sentiarazteko duen forma bat. Azkenean gorputzak sentitzen duen gauza bat azaleratzea. Mm-hmm, azkenean, mm-hmm. Esaten da dantzariak izketan ez garela hainonak, baino dantzan bagero azaltzen ditugula gure sentimenduak.